Kaixo, ongi etorria La Loca de la Casaren kakorratz lanean hasteko online kurtsoaren bigarren gaira. Bigarren gai honetan, proiektu baten hasiera egiten ikasiko dugu. Presta itzazu zure kakorratza artile ala kotoia hasiko gara eta. Proiektu bati hasiera emateko egingo dugun lehenengo pausoa materialaren aukeraketa izango da. Horretarako artile bakoitzaren etiketa irakurtzen ikasi behar dugu. Goiko aldea honetan ikusten dugun bezala, materialaren konposaketa adierazten zaigu. Kasu honetan lana Virginia merinoa eta akrilikoa. Ondoren, zenbateko pisua daukan eta zenbat metro dauden. Eskubiko aldean garbiketa baldintzak agertzen zaizkigu. Eta orain kakorratzaren loditasuna zein den gomendatzen diguten loditasuna. Kasu honetan 3-4 milimetroko kakorratza. Eskubiko aldean puntadaren luzera kalkulatzeko 10×10 zentimetroko karratua egiteko zenbat puntu egin behar diren adierazten digu. Nik pertsonalki nahiago dut bakoitzak bere karratutxoa egitea kalkulua zehatzagoa izan dadin. Eskubiko aldean, jertxe bat egiteko zenbateko artilea behar dugun adierazten digu taila ezberdinetan. Adibidez, 300 gramo jertxe txiki bat egiteko 42 taila eta 48 taila. Ondoren, kolorearen zenbakia eta tintadaren erreferentzia agertzen zaigu. Jadanik artiletako etiketak irakurtzen badakigula, gure barneko aurra jolastera ateratzeko momentua iritsi da. Aukeratu dezagun gustukoen dugun materiala eta material hori lantzeko kakorratza. Kakorratzaren loditasuna aukeratzeko orduan, etiketan gomendatzen diguten zenbakia begiratuko dugu eta nahi dugun emaitzaren arabera, loditasun horretatik gora ala behera joango gera. Adibidez, bilatzen dugun puntadaren emaitza handia eta askea baldin bada, etiketan gomendatzen diguten loditasunari 2 edo 3 puntu gehituko dizkiegu. Kasu honetan, 7ko kakorratza gomendatzen ziguten eta 9 erabilidet. Bestalde, bilatzen duguna korapiloak estu gelditzea baldin bada, etiketan gomendatzen diguten zenbakiari pixkatxo bat kenduko diogu. Kasu honetan, 3/4 gomendatzen ziguten eta 2 milimetrokoa erabilidet. Jadanik aukeratuta daukagula materiala eta kakorratza, has gaitezen proiektu lineal batekin, korapilo mugikor eta katetxo edo kadenetarekin. Egingo dugu lehenengo gauza, eskua modu honetan jartzea, ezkertia baldin bazera beste aldean, ariaren punta bera begira, esku gainetik jarri eta behatz potoloarekin pasa egingo dugu. Ariarekin eskua borobildu eta behatz potoloa dagoen lekuan ekisa egingo eta berriro ere potoloarekin estali egingo dugu. Orain kakorratza hartuko dugu eta lehenengo ariaren azpitik bigarren aria hartu eta horrela eraztuntxo bat izango balitz bezala aterako dugu. Hau prest daukagula, eskuak atera eta izkinetatik tira egingo dugu. Kakorratza askatu gabe. Eta hortxe daukagu korapilo mugikorra. Hemendik aterako da katetxo edo kadeneta. Aria edo landuko dugun aria heltzeko 3 behatz hauek horrela jarriko ditugu eta behatz honekin tentsioa mantenduko dugu. Horrela, katetxo bat egiteko egingo duguna horrela, aria hartu eta borobiletik pasako dugu edo eraztunetik pasako dugu. Berriro, aria hartu eta eraztunetik pasa. Aria hartu, eraztunetik pasa eta horrela errepikatuko dugu aurretik kalkulatutako katetxo kantitatea egin arte. Pixkatxo bat gehiago jarraituko dugu. Horrela, aria hartu, eraztunetik jarraitu, aria hartu, eraztunetik pasa,
pixkatxo bat gehiago. Bueno, badirudi ja katetxo bat badaukagula. Ikusten duzun bezala, katetxo honek kate edo trentza forma hau dauka, eta gero atzeko aldean, menditxo hauek ateratzen zaizkio, eta aurretik horrelakoa. Oso ondo. Baia katea bukatuta daukagula, eta ari txikiarekin egin degula, ikus dezagun nola egin daitekeen kate hau, baina trapilloarekin egingo dugu, pixkat lodiagoa dela eta agian argiago ikusiko duzu. Ea has gaitezen katetxo eta korapillo mugikorra egiten, luma trapillo honekin. Korapilloak lodiagoak izango dira eta agian argiago ikusiko duzu. Eskua guri begira, behatz potoloa goraka, ariaren punta behera begira, esku gainetik jarriko dugu eta behatz potoloarekin heldu. Eskuari buelta, gurutze bat egingo dugu hor, eta behatz potoloarekin heldu berriro. Kakorratza hartuko dugu eta lehenengo ariaren azpitik, bigarren aria heldu, eta eraztun moduko bat egingo dugu. Hau prest dagoenean, askatu eta tira egingo dugu. Eta hortxe, korapillo mugikorra. Hemendik hasita, hau eskubiko eskuarekin helduko dugu eta ezkerrekoarekin 3 behatzekin aria helduko dugu eta honekin tentsioa mantendu. Eta hortxe. Aria hartu eta eraztunetik pasako dugu. Aria hartu eta eraztunetik pasa. Berriro ere aria hartu. Eraztunetik pasa, eta horrela, errepikatuko dugu, kalkulatutako kantitatea egin arte. Agian hasieran, nahiko irregularrak aterako zaizkizu, baina pixkanaka praktika hartzen duzunean, gero eta berdinagoak aterako zaizkizu. Jarraituko dugu aurrera, pixkatxo bat. Eta hortxe, hemen dakagu kadeneta edo katetxoa, ikusten dugun bezala, aurretik ikusi dugun bezala, goiko partean trentza moduko bat dauka, eta atzeko partean menditxo txiki horiek. Hortxe proiektu lineal baten hasiera egiteko kadeneta prozesua. Naiz eta 3. gaian hasiko garen oinarrizko puntuekin, hemendik datorren astera arte pixkatxo bat praktikatu dezazun, puntu baxua egiten irakatsiko dizut. Horretarako, katetxotik abiatuko gara, beste katetxo bat egingo dugu altura pixkat hartzeko, eta hemendik abiatuta lehenengo katea ez, bigarrenean kakorratza sartuko dugu, eta hortik aria hartu, eta hortxe, bi eraztun gelditzen zaizkigu, eta bi eraztun horiek berriro ere aria hartuz, hortxe ariaren barruan sartuko ditugu. Horrelaxe. Berriro ere egingo dugu hurrengo katean, kakorratza sartu, aria hartu, eta berriro ere aria hartuz, bi eraztun hauek barruan hartuko ditugu. Hurrengo katearekin sartuko gara, berriro ere aria hartu, bi eraztun horiek, hurrengo ariarekin, horrelaxe. Eta horrela jarraituko dugu, katea bukatu arte. Jadanik iritsi gera, lehenengo buelta lerroaren amaierara, azkeneko puntua bakarrik falta zait. Kakorratza sartuko dut, aria hartu. Eskapatu egiten zaidala. Beste ariarekin bi eraztunak hartu eta bukatu dugu lerroa. Hurrengo lerroari jarraipena emateko, katetxo bat egingo dugu, lanari buelta eman, eta begira nola gelditzen diren
zein argi ikusten diren zulotxoak, eta orain zulotxo horietatik sartuko dugu kakorratza hurrengo puntuak egiteko. Lehenengoa hau litzateke, kakorratza sartu, aria hartu, eta bi eraztunak hartu. Kakorratza sartu, aria hartu, eta bi eraztunak bildu. Kakorratza sartu, aria hartu, eta bi eraztunak bildu. Horrelaxe jarraituko dugu, lerroa amaitu arte. Eta prozesu berdina jarraitu dezakegu, modu zuzenean, nahi dugun arte. Nik gomendatzen dizut, hemendik datorren astera arte, prozesu hau egin dezazula ondo praktikatzeko. Bufandaren bat edo ere egin daiteke modu honean. Ikus dezagun puntu baxuanen prozesu berdina, baina trapilloarekin pixkat potoloagoa. Gure katetxoa amaituta daukagu, bat gehiago egingo diogu altura hartzeko. Lehenengoan ez, bigarrenean kakorratza sartuko dugu, aria hartu, eta bi eraztunak bilduko ditugu. Hurrengo katetxoan, berriro ere, aria hartu, eta bildu egingo ditugu. Hurrengo katetxoan, pixkat argiago ikusi dezazu, bi eraztunak, aria hartu, eta horrelaxe. Hurrengoan, aria hartu, eta bi eraztunak bildu egingo ditugu. Eta horrela, puntuak egiten jarraituko dugu. Dagoeneko iritsi gera lerroaren amaierara, azkeneko puntua gelditzen zaigu. Sartuko dugu kakorratza, aria hartu, eta bi ariak bildu. Orain, hurrengo lerroa hasteko, katetxo bat egingo diogu, altura hartzeko, lanari buelta emango diegu, eta ikusten aurretik adierazitako zulotxoak, zulotxo horietan sartuko dugu kakorratza. Hasi gaitezen hemendik, lehenengotik, aria hartu, eta bi eraztunak bildu. Aria hartu, eta bi eraztunak bildu. Aria hartu, eta bi eraztunak bildu. Hortxe nola puntuak bata bestearen gainean gelditzen diren. Eta horrela jarraitu dezakegu nahi dugun emaitza lortu arte. Modu linealean arituko garenean, eta puntuaren luzera kalkulatu nahi badugu, naiz eta etiketan erreferentzia dagoen, nik gomendatzen dizudana, horrelako karratutxo bat egitea izango litzateke. 10 puntuko katetxoa egin ondoren, eta 10 lerro landu ondoren, agertzen zaigun karratuarekin, neurtu dezakegu luzera eta zabalera, eta hortik abiatuz, neurtu dezakegu zein nolako emaitza nahi dugun, eta zenbat kate egin behar ditugun gure proiektua nahi dugun bezalakoa izan dadin. Ikasi dezagun orain, proiektu borobil bat egiten. Horretarako hemen daukazu adibide bat, eraztun magiko bat egingo genuke, eta hortik hasita borobilean lantzen arituko ginateke. Modu honetan kakorratza lantzeko bi modu daude. Bata modu planoan, puntuak gehituz, serialki puntuak gehituz, edo modu tubularrean, adibidez, azkeneko parte honetan, puntuak mantendu egiten direla. Has gaitezen, eraztun magikoarekin, egingo dugu lehenengo pausoa, eskua ere horrela jarri, ariaren punta beheraka begira, korapilo mugikorrarekin bezala, behatz potoloarekin aria heldu, eskuari bira, gurutzea, behatz potoloarekin heldu berriro, kakorratza lehenengo ariaren azpitik pasa, eta bigarren aria hartu, eta orain, korapiloarekin aria estiratu egiten genuen, kasu honetan horrela utziko dugu, eta orain hemen alde honetan
katetxo bat egingo dugu. Eta hortxe daukagu eraztun magikoa eta alde honetan ariaren punta. Eraztunaren inguruan 6 puntu baju egingo ditugu. Kakorratza eraztunaren azpitik sartuko dugu, aria hartu eta bi eraztun hauek bildu egingo ditugu. Berriro ere sartu, aria bildu eta bi eraztunekin horrela bildu. Kakorratza sartu, aria hartu eta bi eraztunak bildu. Kakorratza sartu, aria hartu eta bi eraztunak bildu. Hortxe laugarrena, bosgarrena eta seigarrena. Dagoeneko 6 puntu hauek prest dauzkagunean, eraztunaren ari punta hartuko dugu eta tira egingo dugu. Horrelaxe. Eta hortxe, borobil hori amaitzeko, kakorratza egin dugun lehenengo puntuaren barrutik sartuko dugu eta aria hartuz aurreraino eramango dugu. Eta horrelaxe, eraztuna 6 puntu bajuekin. Hurrengo lerroa egiteko, modu tubularrean egin nahiko bagenu, puntu bakoitzean puntu bat egingo genuke. Eta modu tubularrean handituko litzateke lana. Baina adibidez, txano bat egiteko orduan, lehenengo pausoak handitzea izango litzateke. Beraz, hemen 6 puntu baju egin baldin baditugu, hurrengo lerroan 12 egin beharko genituzke. Horretarako, puntu bakoitzean 2 puntu egingo genituzke. Has gaitezen beraz. Lehenengo puntua egina dago eta bigarrena egingo genuke. Horrelaxe. Hurrengo puntuan beste 2. Kakorratza nun sartu oso errez ikusiko dugu zuloa beti katetxoaren azpian dagoelako. Horrelaxe, 2 puntu bakoitzeko 12 puntu egin arte. Gehiketa hauek modu serialean egiten dira, beraz, lerro honetan 12 baldin badira, hurrengoan 18 eta hurrengoan 24. Horrela, buelta bakoitzean 6 gehituko dizkiegu. Eta nola gehituko dizkiegu 6 horrek? Adibidez, kasu honetan 2 puntu baldin bada puntu bakoitzean, hurrengoan puntu bat eta 2 puntu izango dira. Hurrengoan puntu bat eta 2 puntu. Eta horrela jarraituko dugu serialki. Iritsi gera 12 puntu haietara, eta ikusten duzu nola borobila handitzen dijoa. Hurrengo bueltan egingo dugu puntu bat eta 2 puntu. Ikus dezagun nola gelditzen du. Begira, bukatu dut 3. lerroa 18 puntuekin, eta ikusten duzu nola pixkanaka gehitzen goa zen. Eta modu horizontalean hasten ari den lana. Hasten ari garenean askotan gertatzen zaigu, galdu egiten dugula nun hasi dugun buelta bakoitza. Orduan nik gomendatzen dizudana, merkatuan badauzkazu markadore batzuk, hortxe lehenengo bueltako puntuan jartzeko, eta hor jakingo duzu noiz hasten den buelta, edo bestela etxeko materialarekin nahi baduzu egin dezakezu adibidez, beste ari batekin, adibidez, ezberdina den ari batekin, korapilotxo bat egin puntuan, ala imperdible batekin, imperdible bat jarri dezakezu, eta hortxe marka jarri. Zure aukeran izango ez. Egin dezagun orain, eraztun magikoa, beste material potoloago honekin, eta kakorratz potoloagoarekin argiago ikusteko. Hau ere, pixkat azkarrago egingo dut. Eskua
guri begira, leheno bezala, eta ariaren punta bera begira, potoloarekin heldu, eskua inguratu, gurutzea egingo dugu potoloarekin heldu, kakorratza lehenengo ariaren azpitik, bigarrena heldu eta aurrera. Borobila mantendu eta ariarekin eraztuna bildu katetxo batekin eta hortxe eraztun magikoa. Orain, 6 puntu egingo ditugu eraztunaren inguruan. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Hortxe. Bukatu ditugu 6 puntu baxu horiek. Orain, aritik tira egingo dugu. Eta hortxe daukagu borobila. Orain, egin dugun lehenengo puntutik, kakorratza sartu, aria eraman, eta berriro pixkat tira gehiago egingo diot, horrelaxe. Eta hortxe, borobila. Hurrengo bueltan, 2 puntu egingo ditugu. Lehenengoa hau bezala kontatzen da. Hurrengo puntua. Eta horrela jarraituko dugu, 3. lerroa ikusi arte. Listo, hementxe dauzkazu 3 lerroak, bai, 18 puntuerekin. Hurrengo 4. lerroa hasiko genuke 24ekin, hori da, puntu bat, 2 puntu, puntu bat, 2 puntu, eta serie hori mantenduz, eta nahi dugun loditasuna hartzen dugunean, eta gero ja tubularrean landu nahi badugu, puntu bakoitzean puntu bat egingo genuke. Dena den, guzti hori sakonago hurrengo gaian ikusiko dugu oinarrizko puntuekin.